Jarriko gea bideo labur bat ikusiz. Hauxe da. Arratsaldeon, ikusi duzuen bideo horretan, ikusi ditugu, Mondragon Unibertsitateko zenbait ezaugarri orokor, bai? Egia da, irudi bidez agertu dela informazio pila bat, eta orain saiatuko naizenani da 5 minututan, hoien ezaugarri nagusiak ematen edo laburbiltzen. Ez da gero ja, Enrique tituluaren energia ingeniaritzaren xehetasunetan sartu baino lehen. Orduan, hor gehien bat ikusi ahal izan duzuen mezu edo ideia nagusietako bat da zein den gure ikasketen ezaugarri nagusia. Eta esango genuke badala oso ikasketa praktikoak direla. Hori da, Mondragon Unibertsitateko ikasketen ezaugarrietako bat, eta hori ere ikusten da energiaren ingenierietan. Eta oinarritzen da 3 ardatzetan edo 3 ideia nagusitan. Alde batetik ikasketarako erabiltzen dugun metodologia. Badaude noski, klase teorikoak, badaude egiten dira ariketak, egiten dira praktikak, baina hemen dago ideia edo metodologia nagusi bat dena proiektuen bidezko metodologia. Hor jartzen duen PBL metodologia. Hori da bideoan ikusten zenutena, lehenengo, 2. eta 3. mailan, garatzen diren 6 bakoitzean, garatzen diren proiektuak. Hau da, kasu errealak ikaslei planteatzen dizkizuegunak eta taldean ebatzi behar dituzuenak. Hau izango litzateke, ardatzetako bat, gero Enrique kontatuko diguna nola aplikatzen den energiaren ingeniaritzan. Eta 2. eta 3. ardatza, bilak batera doaz enpresen eskutik. Mondragon Unibertsitatea beti egonda eta jarraitzen duten oso gertu enpresetatik. Bai Euskal Herriko enpresak eta bai Euskal Herritik kanpoko enpresak. Eta hori non ikusten da? Hori ikusten da alde batetik, gure 2. eta 3. mailatan ingenieritza duala egiteko aukeran. Zer da ingenieritza duala? Ziurrenik, danok edo askok ezagutuko ezue, lana eta ikasketak uztartzea. Orduan, hori Eusko Jaurlaritzak atera zuen izen ofiziala ingenieritza duala, duela 2 urte, eta gure tituluak badauka zigilu hori. 2. eta 3. mailan lan egiteko aukera ikasten ari zareten bitartean. Eta gero, 4. mailara iritsitakoan nola mantentzen da enpresarekin harremana, gradu bukaerako lanaren bitartez. Gradu bukaerako lana,
Gure kasuan da, edo izan daiteke, urte erdi edo urte osoko gradu bukaerako lan bat. Hau da, iraupen luzeko proiektua, bai? Eta kasu honetan, dagoena da, enpresen eskaera, beraiekin egiteko proiektu individual eta zehatzak. Hemen ikusi ditzakezue, iazko datuak, nun argi ikusten den, askoz ere eskari gehiago egon zela enpresen aldetik, genituen ikasleak baino. Eta horrek, esan nahi duena da, zuen ingenieritza perfilak oso harrera ona dutela enpresen aldetik. Eta gauza garrantzitsua, guztiak 100% finantzatuta enpresen diru laguntzarekin eta hilabeteko beka batekin. Orduan, hauek izango ziren, nolabait ikasketa bidean ezaugarri nagusiak. Baina baita ere, edozein unibertsitate programatan bezala, oso gauza importantea da atzerrira joateko aukera. Eta kasu honetan, Mondragon Unibertsitateak eta Ingenieritza Eskolak hitzarmenak ditu 90 unibertsitate baino gehiagorekin. Eta atzerrira joan esaten dugunean, zer esan nahi dugu? Askok izango duzu buruan, 6 hilabete, urte bat pasatzea, kanpoan ikasgai batzuk egiten. Laugarren urtean, laugarren mailan ikasgai batzuk egiten. Beste batzuek igual izango duzue aukera diploma bikoitz bat lortzeko. Hau da, Mondragon Unibertsitateak eta atzerriko unibertsitateak titulo berdintsua ematen baldin badute, bi aldetako titulo edo diploma lortzen da. Eta beste batzuek aukera izango duzue atzerriko enpresa batean edo zentro teknologiko batean proiektua egiteko. Hauxe guztiak izango dira, izango dituzuen aukerak laugarren mailan. Beraz, horrekin, nolabait osatuko lirateke ikasketen ezaugarria 4 urteko bide hori. Eta bukatu eta gero, zer, argi da, oraindik oso urruti ikusiko duzuela, baina duela 4 urte zuek bezala hortzeuden beste ikaskide batzuk, oraintxe amaitzeko prest daude, maiatzean daude, eta pentsatzen ari dira datorren urtean zer egin. Jakin, graduko formazioarekin ingenieriak zeratela, eta beraz, badaukazuela aukera zuzenean lan mundura joateko. Eta gainera, graduko formazioarekin dagoeneko, enpresen aldetik oso harrera ona lortzen ari gerala. Horri ikusi aldituzue, lanbidek ematen dituen datuak, nun ikusten den, ia ikasleen 85%, lan egin nahi duen 85% lanean dagoela, Langabezia tasa, 5,8 zegoen azkenengo datuen arabera, datu ofizialen arabera. Baina, badaude beste ikasle batzuk pentsatzen dutena, nik oraindik badaukat gogoa eta sasoia ikasten jarraitzeko, eta egingo dut master bat. Hor ere, gure gradu guztiek sarbide ematute hainbat masterretara. Orain ez da momentua master horiek banan-banan aztertzeko, baina jakin, Mondragon Unibertsitatean, ikasketa ibilbide hori jarraitzen izateko edo egiteko aukera izango duzuela. Ados? Eta azkenik, xehetasun pare bat, behar bada, gehiago xehetasun administratiboak. Alde batetik jakin, gure helburua edo gure helburuetako bat zein den. Eta gure helburuetako bat bada, inor ez dadila geratu gurekin ikasi gabe arazo ekonomikoak direla medio. Eta hori dela eta, hor badaude, beka eta diru laguntza mota desberdinak, eta Mondragon Unibertsitateak badauka ere finantziak eta sistema propioa eta berezia, bekabide deitzen dena. Sistema horren bitartez, egiten dena da, familiekin adostu nola izango diren ordainketak. Eta ordainketa horiek luzatzen dira, atzeratzen dira, malgutu egiten dira, horrela, ordainketak erresago egin ahal izateko. Eta baita ere, sistema horren barruan dauden ikasleak lehentasuna dute lan eta ikasketak partekatzeko aukera horietan sartzeko. Horretaz gain, laboral kutxak ere, badaukagu akordio bat edo hitzarmen bat laboral kutxarekin, inork mailegurik eskatu beharko balu, mailegu hori oso baldintza honetan lortzeko. Eta azkenengo gauza, unibertsitatea, ikasi, praktikak, enpresako esperientzia, noski, atzerrira joatea, noski. Baina baita ere, unibertsitatea da, bizitzeko toki bat. Eta bizitzeko kirolekintza, kulturregintza eta hainbat
gauzen bitartez. Eta hori ere, jakin izango dela, bazuen unibertsitatearen bizitzaren parte bat. Ados? Eta momentuz, hauek dira unibertsitatearen ezaugarri orokorrak, eta orain ja, Enrikeri txanda emango diot, energiaren ingenieritzako ikasketen xetasunetan sartzeko. Nahi zuen, Enrique? Osondo, Javi, eskerrik asko. Bale, gogoratzea, edozein momentutan foroaren bidez galderak egiteko aukera dezuela. Bale, apuntatu ditzakezue eta era horretan, ez dira geratuko galdetu gabe. Bale, Javik esan duen moduan, unibertsitatearen orokortasunak, ezaugarririk garrantzitsuenak, aipatu eta gero, orain sartuko gea energiaren ingenieritzan. Zer da energiaren ingenieritza? Ziurazki, hemen baldin bazaudete esan nahi du ingenieritza bat ikasteko asmoa dezuela. Baina, ziurazko, milaka ingenieritza mota daude eta zalantzekin zabiltzate. Zeintzu dira energiaren ingenieritzaren ezaugarriak edo berezitasunak? Hori da, aurkezpen honen bidez, azaltzen saiatuko garena. Zeri buruz hitz egiten den gea, edo hitz egiten ari gera energiaren ingenieritza aipatzen dugunean. Gure ustez badago arazo bat batzuetan, kontatzeko orduan zei energia aipatzen dugunean, burura etortzen zaizkigun gauzak dira gehien bat, haitze arrotak, panel fotovoltaikoak, zentralak, eta hau da, zentratzen gea pila bat energiaren sorkuntzan, eta energiaren sorkuntzaren arazoan. Arazo bat dela argi daukago, karbono dioxidaren isuriak, eta baina energiaren arloa hori baino asko zabalagoa da. Eta hori da irudi honetan bat adierazi nahi deguna. Energiaren ingenieritza sartzen da sorkuntza, baina sortu eta gero garraiatu behar dugu energia hori. Sortzen den puntutik, kontsumitzen den puntura. Eta sortzen bada, adibidez, errota batek sortzen duen moduan, edo panel fotovoltaiko batek sortzen duen moduan, uzkia dagoenean eta haizea dagoenean, behar bada gero, kontsumitu nahi dugu beste momenturen batean. Orduan, bilteiratzeko beharra ere badaukagu. Bateria sistemak, supercaps, aukera desberdin egon daitezke. Horri buruz ere bada energiaren ingenieritza. Eta zertarako erabili nahi dugu energia hori? Elektronika eragiteko, edo hori ikusten den ibilgailu elektrikoa kargatzeko. Hau da, kontsumoa ere energiaren ingenieritzaren zati bat dabe kontsumo efiziente bat egitea. Eta ez hori bakarrik, hor aipatu dugun kate osoa, sortzen denetik, garraioa, metatzea, kontsumoa, guzti hori kudeatu behar da. Eta kudeatzeko behar dira kontrol sistemak, behar dira sistema inteligenteak horretarako. Eta ziurazki, urrutitik kontrolatzeko gaitasuna ematen dutenak, hau da, mobilaren bidez, edo tablet baten bidez, edo ordenagailu baten bidez. Hori ere, bada energiaren ingenieritza. Orduan, kontuan hartu behar dezue, ingenieritzak gradu bat dala, eta graduak dira, ezagutza orokorrak. Espezializazioa dator, edo etorriko da, ondoren, masterren bidez. Baina, orain, energia gradu honetan, egin nahi duguna da, energiaren kate oso aztertzea, oso ikuspuntu zabaletik. Haizteko, demagun, adibide batera, juten garelaz, nola egingo dugu kotxe elektriko bat, eguzki energia erabiliz, eta haririk gabe gainera kargatzeko. Ikasi nahi dezue hori nola egiten den? Hori aztertu nahi badugu, azkenean hainbat prozesu hartu behar ditugu kontutan. Alde batetik, sortu behar dugu energia hori. Eta horretarako, adibidez, eguzki energia erabili nahi badugu, panel fotovoltaikoak erabili behar ditugu. Sortu eta gero, sortzen dugu egunez. Baina kotxea ziurazki kargatu nahi izango dugu gauez, aparkatuta dagoenean. Orduan beharko ditu bateria batzuk energia hori gordetzeko. Bateriak, gordetzen du tentsio batean eta ezaugarri batzuekin. Gero, kotxearentzat egokitzeko beharko dugu bihurtzeko sistema bat. Bihurtzeko sistema bat, bateriaren baldintzetatik, kotxeak behar dituen baldintzetara. Eta kotxean, kontsumo efiziente bat lortu beharko genuke.
Bueno, hau horrela ikusita, esan dezakezu, kontxo, hau erronka handia da, bai, ikasketa osoan zehar, 4 urtetan zehar garatzeko. Bueno, bai, pentsa, bai, ja, a ber, zer gertatzen den, ja, lehenengo mailan, duela urte batzuk, egin genituen proiektu hau, bigarren partzialean. Eta lehenengo mailako ikasleak, hau da, ia zure adineko ikasleak, egin zuten, bueno, honen adierazle bat, bai, prototipo txiki bat, non energia sortzen zan, gordetzen zan, bihurtu egiten zan, eta, bueno, diseinu berezi hauetan, ikasleek egindako diseinu berezi hauetan, kontsumitzeko aukera zegoen. Bai, nola lortzen dugu hori? Nola lortzen dugu? Ja lehenengo mailan horrelako erronka txiki bati erantzuna ematea. Bueno, hori erlazionatzen da, Javik lehen aurkeztu duen metodologiarekin. Gure metodologien ardatzean dagoen, PBL edo Project Based Learning metodologian. Nola egin guzti hau gauzatzeko? Bueno, noski, abia puntua beti da arazo bat. Askotan esaten dugun bezala, ingeniarian lana da arazoa konpontzea, edo beharrei erantzuna ematea. Orduan, lehenengo gauza da arazoa ondo ulertzea. Zeintzu dira, arazoaren ezaugarri desberdinak, karakteristikak, beharrak, eta bat. Ondo aztertu eta gero, bueno, konturatzen geha edo konturatuko zeate, informazio berria bilatzeko beharra dagoela. Hau da, klase normaletan ikasten dugu, baina proiektuan ere gauza berriak ikasteko beharra sortuko da. Informazio bilatu behar da, ikasi behar da, eta ikasitakoarekin, noski, ezer gauzatu fabrikatu baino lehen, kalkuluak egin behar dira, simulazioak egin behar dira, eskuz eta ordenagailuz, eta kalkuluen emaitzekin, prest egongo gea, lehenengo diseinua egiteko. Nola osatuko ditugun elementu desberdin hauek. Eta guri gustatzen zaigu, ez geratzea bakarrik diseinuan, gauzatzea, maketa bat eraikitzea. Maketa bat eraikitzea edo praktikaren batean, ikustea ea egin dugun diseinua bideragarria funtzionatuko duen ala ez. Eta garrantzitsuena ez da funtzionatzea ala ez funtzionatzea. Garrantzitsuena da jakitea zergatik funtzionatzen duen edo zergatik ez duen funtzionatzen. Hurrengo, bueltan edo hurrengo prototipoan, hobetzeko emaitza. Eta hortik dator, ikasten dugunaren garrantzitsuena. Ondorio horietatik. Horrek aukera emango digu barneratzeko landu dugun guztia proiektuan zehar. Abiatu gea arazo batetik eta bukatu dugu arazo horren inguruan ikasten. Eta arazo horri erantzuna emango diogu. Bale, honela funtzionatzen du pixka bat gure proiektuaren metodologia. Gero izango dizue aukera ikusteko proiektu batzuen adibidea. Nola gauzatzen da hau, kurtsoz kurtso? Bueno, kurtsoa leku guztietan bezala, gutxi gora bera irailean hasten geha, lehenengo partziala otsaila arte, eta bukatzen dugu gutxi gora bera uztailean. Eta lehenengo mailan, zer buruzkoa da lehenengo maila? Bueno, imaginatu dezakezuen bezala, lehenengo maila da, kirola egitean bezala, berotzea, beroketa ariketak egitea. Hau da, oinarrizko ezagutzak sendotu behar ditugu. Gauza asko batxilergoan ja ikasi dituzue, baina ezagutzaiek sendotu eta osatu behar dira. Osatu behar ditugu, ziurtatzeko, bigarren mailan, prest egongo zaretela, teknologiaren munduan barneratzeko. Gutxi gora bera 15 aste, klase normalak dira, eta azkeneko 3 astetan, seileko bakoitzean, seilekoaren proiektua egingo dezue. Azpimarratu nahi dut, zelen esan dudan bezala, ziurazki zuetako askok zalantzak izango duzue. Ze gradua egin, ingineritza hau edo bestea. Gradu guztien artean, 80% komuna da. Aman komuna da. Orduan, erraztasuna dago, lehenengo mailaren amaieran, pasatzeko gradua. Orduan, alde horretatik, pixka bat, gure mezua da, lasai egon. Ingenieritzen lehenengo maila, ez bakarrik gure unibertsitate gehienetan, oso antzekoa da. Ze lehenengo helburua da, oinarrizko ezagutza horiek osatzea. Indartzea zure ezagutza ingenieritzaren oinarrizko gaietan. Fisika, mate, kimika,
Eta ze motako proiektuak egiten dira? Bueno, bat ikusi ezue, kotxe elektrikoarena. Baina beste bat, konpartitu nahi dugu zuekin, eta gainera gure ikasle batek kontatuko dizu. Hau eta jolas egiteko, ez da? Guri planteatu ziguten problema bat, esaten itxasoan bain ozeanotan dago plastiko tilo bat, eta ezin dana jaso. Guri planteatu ziguten proiektu bat, sistema bat, jaso bat zona, guretan aurkitzen den plastikoa. Materiala ematen dizute eta konpondu etzazue arazoa. Hori da, esaten dizutena. Hori da, eta guri marra dut diseinu eta gero pixkanaka gure makina. Bueno, hor ikusi ezue, Aron eta Beñat kontatu digutela haien proiektua. Lehenengo mailakoak. Hori izan zen lehenengo partzialekoa. Lehenengo partzialean zer ikusten dute? Adibidez, fisika azelerazioak, solidoak, nola biratzen duten, eta bar. Orduan, guk aprobetxatzen genuen proiektu hori sendotzeko ezagutza guzti horiek. Nola biratuko du, bai itxasontzi hori, bai motor bat pistean, edo biak pistean, bai biak batera bata bestea, eta simuladore bat ere egin behar izan zuten bideo-joku antzeko zerbait, non bideo-jokuan bai itxasontzia gidatu behar zan, pilota horiek, pilota virtualak jasotzen. Zer dugu, zein da menua bigarren mailan? Beste pantaila batean nengoen. Bigarren mailan, ja oinarrizko ezagutzak sendotu eta gero oinarrizko teknologiarekin, energiaren oinarrizko teknologiekin hasiko gea. Eta zeintzu dira energiaren oinarrizko teknologiak? Elektronika, elektrizitatea, baina baita fluidoen dinamika eta termodinamika, beroa. Horiek dira bigarren mailan lantzen diren ikasgaiak. Ikusi nahi baituzue zetasunez ze ikasgaiak dauden, nire gomendioa web orrialdean begiratu ditzakezue. Baina konturatzen bazarete, igual ikusten duen diferentziarik nabarmenena da proiektua bikoiztu egiten dela. 3 aste izan beharrean, 6 aste, hilabete terdi, proiektua lantzen. Orduan, imaginatu dezakezue, orain proiektua ez duela jostailu itxurarik. Proiektua seriagoa da. Eta berriz ere, kontatuko diguten olakoa dan bigarren mailako proiektu. Hau oso komplikatu iruditzen zain niri, hau ez da jostailu bat. Ez, hau ikustetzen ez da gukin deuna simulatu zentral hidroelektriko bat. Ze elementu ditugu hemen? Edakau bomba bat, ikeuna gure zentral hidroelektrikoan saltoa izango zana simulatu, hemen dakau generadorea, ikustezuena izango zana, hemen ura dago, hor goran. Hor goran ura dago, eta oain ingo deuna nahi bazu erakutsiko izan nola turbinatze deun, gure turbinakin, ura pasatzen da hemendikan, bombatikan, eta jazta, turbina funtzionatzen, eta ikusteu generatzen nahi gara argiakin, eta mobila kargatzea lortzen deun. Hango pantaiatikan kontrolatzen deun. Ze ikasgai aplikatu behar izan duz edo, ze zagutza proiektu honetan? Gutxi gora bera 5 ikasgai gora izan dianak, bat izango zana makinana, ikusteu generadoreakin makina bat aztertze dugu, baita mekanismo, bazka gure errodamenduk, engranaje eta lako sistema batzuk baita mekanismo lantzeuna, elektronika guztia baita gu montatu dugu, azien hortaz baita ikasten ibilirea, mekanika de fluido baita eman dugu, eta ikustezuenez ura muizenez, galera guzti eta nola muizean eta bedena, eta baita automatizazioa dana. Prozesu guzti programa baten bitartez. Beraz, hau bai dela, proiektu bakarrean ikasgai mordoa, ez da? Ia dena. Bueno, ez dut spoiler egin nahi, baina jakin dezazuen finalistak izatera iritsi zirela, baina zoritxarrez urte honetan ez zuten irabazi. Bueno, ikusi dezue, oinarrizko teknologiak, elektronika, kontrol, automatak, fluidoak, guzti horrekin, prest gaude, 3. mailara pasatzeko. Eta zer dugu 3. mailan? Bueno, teknologia espezifikoak. Energiaren
munduarekin edo energiaren beharrekin erabat lerrokatuta. Zer batzuk aipatzeagatik, bateriak. Ja badago ikasgai bat non energia metatzeko teknologiak aztertzen dira, nolakoak dira bateriak, zen motakoak, nola zaindu behar dira bateriak, kapazitatea alik eta altuena mantentzeko, biziraupena luzera gualtzeko, beste ikasgai bat, gainera, gertutik tokatzen zaila, nik ematen dudalako, energia sortzeko ziklo termodinamikoak. Ze zikloak erabili daitezke, energia sortzeko, elektrizitatea sortzeko, lana sortzeko, beroa erabiliz. Berdin zait, espentsa, beroa, erretzen ari dira gauzak, ez du zertan, errekuntatik etorri behar, izan daiteke, beroa eguzkitik, edo zain daiteke bero geotermikoa, edo prozesu industrial batetik datorren beroa. Ze motako prozesu termodinamikoak erabili daitezke energia sortzeko. Ikusten dezue lerrokatuta energiaren munduarekin, energiaren beharrekin. Eta hor, berriz ere, proiektua puztu egiten zaigu. Ez dira 6 aste, 8 aste dira. Orduan, konparatzen badezue, klase garaia 10 aste eta proiektu garaia 8 aste, iaia parekoak dira. Orduan, proiektuaren entidadea, oraindik altuagoa da. Eta, adibide bat ikusiko ezue hurrengo bideoan. Zertarako balio du, proiektu horrek? Azkenean, Hernaniko futbol taldeak esan zigun nola halko genuen aurreztu beraien energia kontsumua. Horraldan ikusi plakak iten duena da energia solarra, energia elektriko bihurtu, eta kablea honen bitartez eta hemen ikusten den elektronika bitartez, iten dena da almazen hau bateria batzutan eta soberakin bat egongo balitz, energia hori bolkatzen da, hemen ikusten da berogailu batera, eta egiten dena da energia termiko bihurtu. Hor ikusi dezue proiektua. Hitz egiten ari gara benetako sistema bati, kasu honetan testuingurua edo urte hartan testuingurua izan zen Hernaniko futbol zelaia, aurten izan da Galarretako baserri bat, salgai zegoela eta pentsatu genuen interesantea izango zala, aztertzea nola birpentsatu baserri horren energiaren baliabideak, panel solarrak, panel termikoak, eta Eta, 3. kurtsoa pasa eta gero, lehen, aurreko aurkezpenan ikusi dugun bezala, pixka bat 2 ibilbide ezberdin irekitzen dira. Ikasle batzuek nahi dute, nazioarteko esperientzia bat, eta Erasmus ibilbidea aukeratzen dute. Erasmus ibilbidean, ere hor 2 aukera egon daitezke, 6 hileko bat kanpoan egon eta bueltatzea proiektua enpresa batean egiteko, edo batzuk joaten dira urte osoa, eta proiektua ere atzerrian egiten dute. Eta, Erasmus ibilbidea jarraitzen ez duten ikasleak, zuzenean, badaude hasieran ikasgai batzuk era intentsiboan ematen direnak, eta berehala azarorako edo gradu bukaerako proiektuarekin hasten dira. Oraindik, lanean ari dira ikasleak, aurtengo ikasleak gradu bukaerako proiektua. Eta, 2. kurtsotik aurrera, lehen ikusi dezuen bezala, badago aukera, dual ibilbidea egitea, edo dual ibilbidea egin gabe, lan ikaste partekatzea egitea, hau da, ikastea eta lan egitea. Dual ibilbidea, dual zigilua lortzeko 2. mailan hasi beharra dago, baina posiblea da lanean hastea, 3. mailan ere dual zigilua lortu gabe, hau da, nolabait askatasuna dago, lan ikaste partekatze horretan sartzeko. Eta guzti hori, zertan amaitzen da? Graduarekin, ingenieritzaren gradua lortuko ezue 4 urte horiek, arrakastaz egin eta da. Eta zer ikasten da, nola banatzen da, aipatu ditugu hainbat ikasgai, baina pixka bat gazta nola banatzen da arloen artean. Ikusten dezue, gaztaren erdia gutxi gorabehera dala ingenieritza elektronikoa eta energia elektrikoa, gai horiek. Zergatik hainbesteko pisua elektrizitatea energiaren graduan? Kontutan izan behar dezue, daukagun vektorea energia garraiatzeko dala elektrizitatea. Energia ekoizteko era desberdin dauzkagu, baina garraiatzeko
daukagun eraginkorrena da elektrizitatea erabiliz. Elektrizitatea erabiliz, garraiatu dezakegu energia, masa garraiatu gabe. Energia ere garraiatu dezakezue, gasolina transportatuz edo gaza transportatuz, baina beharrezkoa da masa bat eramatea. Beharrezkoa da energia kontsumitzea, energia garraiatzeko. Berriz, elektrizitatearen bidez, beharrak asko txikiagoak dira. Kabletan dauden galerak, gehiago ez. Ez dago masari garraiatu. Zer gehiago horretaz aparte? Gaztaren beste erdian daukagu energia termikoa eta fluidoak, 1/20 bat, hau zen enpresek aipatzen zuten gai bat, bazeudela ingeneriak, trebeak, elektrizitatean eta elektronikan, baina falta zitzaiela beroari buruzko ezagutza. Gradu honetan, zertatu genuen, zati potolo bat, energia termikoa eta fluidoen inguruan, energia eta jasangarritasuna, efizientzia, kontsumoa, auditoria energetikoak eta bar, 18 horretan zartzen da, eta gero badago atal bat, 6 bat, garrantzitsua dana bi arrazoiengatik. Alde batetik, gauzak diseinatu behar dira, baina gero fabrikatu behar dira. Orduan behar dira, ingeniaritza mekanikoari buruzko ezagutzak, jakiteko, azkenean ardatzak aguantatuko duten, errota eroriko dan, ez dan eroriko, eta horretaz aparte, ingeniaritza mekanikoaren ezagutza hori izatio horrek aukera ematen du, gero industria ingeniaritzaren masterrean sartzeko. Master generalista bat, ospe hondikoa eta oso ezaguna duela urte. Hauxe da pixka bat gaztaren banaketa. Eta hau, non ikasten da, edo non egiten dugu? Bada ez bada, jakin dezazuen, Oronaideo kampusean gaudela. Oronaideo kampusa daukagu Donosti, Urnieta eta Lasarteren artean, eta, zoritxarrez, ezin geha bertaratu oraintxe bertan ikustera, baina aprobetxatuko dugu interneten ikusgai dezuen 3D esperientzia bat, kampusa zuei erakusteko edo behintzat bertan dauden azpiegitura batzuk. Hor dezue, gu gaude Orona Fundazioko eraikuntzean, eta bertan lehenengo solairua guretzat da, energia graduko ikasleentzat. Hemen daude lehenengo 2. eta 3. maila. 2. maila, azte bat gutxi batzuk badaude, baina berehala joeten dira enpresetara proiektua egitera. Eta gure eraikuntzaren sabaian, ikusten dezuen bezala bideoan, baditugu gure laborategiko panel fotovoltaikoak, gure laborategia elikatzeko haize errotak, gero, zuek zuen praktiketan, zuen proiektuetan, lan egin ahal izateko benetan panel fotovoltaikoetatik etortzen den energiarekin, bere arazo eta bere abantaila eta desabantaila guztiekin. Hau da, zaietzen geha, nolabait testuinguru erreal batean lan egiten. Hor ikus dezakezue, pixka bat adierazgarriena dan eraikuntza, zero eraikuntza, eta guazen ikustera ipatzen nuen laborategia. Goiko paneletatik eta errotetatik elikatzen dena. Hemen dituzuen ikasleak dira lehen ikusi dituzuenak Hernaniko futbol zelaiaren inguruan lanean ari zirenak. Hau da, kurtso berbera, eta hor ari ziren prototipoaren probak egiten. Mai hauek elikatzen dira, lehen esan dudan bezala, panel fotovoltaikoetatik eta haize errotetatik. Badago mikrosare bat, gela honetan nolabait independientea elikatu daitekena zuzenean handik jasotzen dugun energia erabiliz. Posiblea dugu, ikusten dituzuen baliabideak, ostiloskopioak, telebista, sukalde bat ere, badaukagu, eko sukalde bat, posiblea da elikatzea dena, terrazan dauden paneletatik eta haize errotetatik. Eta proiektuetan ere gauzak fabrikatu behar dira. Adibidez, lehenengo seilekoan hori egin zuten, baina 2. seilekoan haize errota bat diseinatu behar izan zuten. Nola fabrikatzen dugu haize errota? Konpartitzen dugu ekoteknologia tituluarekin, Oronaideko kampusean ere dagoela, 3D inprimagailuen laborategia. Laborategi honetan badago ikerketa talde bat, 3Dko inprimagailuen inguruan ikerketa egiten, baina horretaz aparte, proiektuetarako ere erabiltzen dugu. Behar diren piezak, alabeak eta bar fabrikatzeko. Diseinuak ere gero fabrikatzeko aukera daukagu eta frogatzeko aukera daukagu.
Eta, bueno, kampusean ez da dena laborategia eta lan egitea. Hor fondoan, fijatzen bat badaude, bi lagun pinponean, eta kampusean ere baditugu gure, baliabide, kirol baliabideak, pinpon maila, eta kanpoan ere, bueno, futbol zelai txiki pare bat badago, bueno, momenturen batean klaseen amaieran, edo batzuetan klaseen artean ere, goizeko atsedenean, jaizen ziren, tiro batzuk botatzera, futbolean, edo saskibaloian, kirola egiteko ere aukerak gertu dauzkagu. Eta aldagelak ere noski, dutxa bat hartuko kirola egin. Oso ondo. Bisita virtual txiki hau, egin eta ero, amaituko dugu aurkezpenarekin. Gogoratu, galderak egiten jun zaitezketela foroaren bidez. Orduan hemen kampusa, hemen daude futbol zelaiak ikusten dituzue, eta hau da gure eraikuntza. Terraza hor ikusten duzue, argazki hau atera zenean, oraindik ez zeuden instalatuta gure panelak, hor daude, alde honetan daude gure panelak. Hau da, A3 eraikuntza, konpartitzen duguna Ikerlan ikerketa zentroarekin, eta proiektua amankomunak dauzkagun non gure ikasleak parte hartzen ari diren, eta hau da, Orona 0 eraikuntza, Oronaren ikerketa eta proiektuen aktibidadea garratzen dena. Eta, aprobetxatu nahi eta aipatzeko, hau da, aurtengo lehenengo mailako promozioa. Energia eta ekoteknologia tituluak, urtero ateratzen dugu talde argazkia guztiok batera kampus. Eta ikasketa bukatuta gero, gradu bukaerako lana, formazio duala aipatu duguna, non, hemen dituzue enpresa batzuk gurekin, kolaboratzen dutenak, gure ikasleen hezkuntzan. Ze enpresatara, ez da, juten da lan egitera, baina baita ikastera ere. Esperientzia hori hartzera ikusten duzue, gure ikasleak bezala, enpresa gehienak Gipuzkoan daudela, baina, badaude ere, edo baditugu kontaktuak, Bizkaiko, Nafarrako eta Arabako enpresa batzukin. Behar izan ez gero, aktibatu daitezkenak proiektuak bilatzeko. Eta proiektuen artean, adibide bat konpartitu nahi dugu zuekin, proiektu guretzat berezia eta interesgarria den proiektu bat. Santik egindako. Gradu bukaerako lana osatu enpresan egin dut, Ermuan dagoena, eta hango helburua izan da desfibriladore baten elektronika zirkuitoa eta baterien diseinua, analisia eta muntaia egitea. Desfibriladoreak denbora luzez egoten dira geldirik, baina erabili behar direnean beharrezkoa da ondo funtzionatzea eta horretarako elektronika zirkuitoak eta bateriak ondo optimizatuta egon behar dute eta prestatuta momentu horietan ondo funtzionatzeko. Gradu bukaerako lana unibertsitatean egin dut, unibertsitateko laborategi batean, eta astean behin enpresara joan naiz, Ermuara, eta horrek eman dit aukera ikusteko enpresa batek nola funtzionatzen duen, eta esperientzia oso aberatsa izan da. Pentsatzen zuk egindako ekarpen horiek aldi dutela noiz baiten bizitzaren bat salbatu, eta horrek asko motibatzen hau. Hor ikusi ezue Santiren esperientzia. Asko gustatzen zait proiektu hau, ze da lehen aipatu duanaren adibide adierazgarria. Batzuetan, energiari buruz pentsatzen dugunean, panel fotovoltaikoak, nola da, zentralak, ez dakizer, baina ez zaigu burura etortzen, arazo energetiko bat egon daitekela desfibriladore batean. Horregatik, lehen aipatzen nuena graduaren ikuspuntu oroko. Erasmus, Europan leku askotan, Frantzian, Alemanian, Polonian, Txekian, Eslovakia, Noruega, Suedia, eta Europatik kanpo ere, Mexikon, Tailandian eta Japonen, aurten forja daukagu Japonen, eta, naiz eta koronavirus, bertan geratu da bera, lanean eta ikasten. Eta bukatuta gero zer? Zer esan dezakegu, pixka bat gure graduatuen inguruan, nola daude, zer ari dira. Horietako batzuk gurekin jarraitzen dute. Irudienez, gustora ibili dira, eta gurekin geratu dira, masterra ikastera. Hemen jarraitut, adibide bezala, 3 master gure tituluaren edukiekin nahiko lerrokatuta daudenak. Lehen aipatu duana, industria ingenieritza masterra,
goi mailako industria ingeniaritzaren masterra, hor nahi dugu bertan ematen dana, baina pixka bat espezifikoagoak, ezain orokorrak, energia elektrikoa eta potentzia elektronikoa, ja master espezialista bat Arrasateko kampusean ematen dana, edo orain, kontxo, berriz ere modan dagoela, robotika kontrola eta master hori robotika eta kontrol sistemak, beste master espezialista bat, Arrasateko kampusean ematen dana. Gurekin, baina batzuek esaten dute, ni gustora egon naiz, baina orain beste unibertsitate batzuk, edo beste gai espezifikoagoak landu nahi ditut. Baditugu ikasleak, Espainian unibertsitate ezberdinetan egon direnak, eta atzerriaren egon direnak, eta oso pozik esan dezakegu, ondo ibili direla, eta ikasle onak ziren hemen, eta ikasle onak ere izan dira diren unibertsitateetan. Eta, asko eta asko erabakitzen dute lanean hastea. Hemen dituzue, enpresak non gure ikasleak oraintxe bertan lan egiten ari diren. Berriz ere, gure ikasleak Gipuzkoarrak izan da, gehienak Gipuzkoan, baina Indran ere, badauzkagu eta Katalunian, Inneon, baditugu ikasleak lanean. Esandakoa, datuetan sartu gabe, langabezi tasa 5%, 6% inguruan dago. Hemen dauzkagu promozioen xehetasunak. Baina, esan daiteke, ia ez dagoela inor langabezian. 100 hau esaten zaio paro teknikoa. Lan batetik bestera mugitzen ari den jendearena. Oraintxe bertan, ingeniaritzak etorkizun ona izaten ari da eta irtera oso ona. Eta etorkizunean zer? Etorkizunean, imaginatu zeko zaila dela esatea, ze orain COVID-19 hankaz gora jarri gaitu. Baina, hala ere, zer dagoen munduan COVID-19 ez aparte? Dagoena da, garapen jasangarriaren helburuak jaleko guztietan dauzkagu, eta garapen jasangarriaren helburuak behatzen baituzue, ikusiko zue, horietako gutxienez 5 hauek, harreman estua dute, energiaren gaiarekin. Zer gehiago? Euskadi mailan, Eusko Jaurlaritzak martxan dauka 2030 estrategia, Euskadiren eraldaketa energetikoa bultzatzeko. Eta bertan, ikus dezakezu eze teknologiak dauden, termoelektrikoa, eolikoa, olatuen energia, hau sustatzen eta garatzen ari da Euskadi mailan. Ze nolabait datu gehiago dauzkagu esateko energiak etorkizuna duela? Enpresek esaten dutena. Enpresek gurekin proiektuak egiten dituzte, ikerketa proiektuak. Hemen jarri ditut oraintxe bertan martxan dauden ikerketa proiektu batzuk, non gure ikasle batzuk ere kolaboratzen lanean ari dira. Teknologia berriak aerosorgailuetan, Siemens Gamesa enpresarekin. Bakizue, Iruñean dagoela. Erdi eroaleak ordezkatzeko. Noski, Orona eta Ikerlanekin, gure bizilagunekin, biltegiratze sistemak eta energia fotovoltaikoa kombinatzea, zero kontsumoa duen igogailu bat ekoizteko. Edo, ibilgailu elektrikoan inguruan, Eusko Jaurlaritzarekin batera eta Europar Batasunarekin, proiektuak garatzeko mugikortasun elektrikoa. Hiri barrukoa eta hirien artekoa. Ez pentsatu bakarrik ibilgailu kotxe elektrikoa, zergatik ez, itsasontzi elektrikoa ere. Proiektu hauek martxan daude. Horrek esan nahi du, epe laburrean, epe ertainean eta epe luzean, uste dugula energiak etorkizuna duela. Eta esan dezakezue, zer esango dute hauek, haien lana da, begiratu, jun zaitezte egunkarietara, jun zaitezte komunikabideetara, eta ikusiko duzue, hortik doa, berrietan eta komunikabideetan irakurri dezakezuna. Hau ez dugu guk esaten. El país, hori ikus dezakezue, no hay técnicos para encarar el futuro. Jende gutxi dagoela ingeniaritzan, orduan, aukera polita, parte hartzeko, eta ingeniaritzen artean, hor, expansionen, iaz esaten zen bezala, zeintzuk ziren ingeniaritzen interesantenak edo, los campos de la ingeniería relacionados con la generación y utilización de la energía, diseño de elementos mecánicos, control y automatización. Entzukatzen bazpeke, graduan aipatu ditugun gai asko.
Eta, bueno, hemen dauzkat berri asko, bueno, Debus, Donostian, autobus elektrikoa, eta nik geltoki baten parean bizi naiz, eta ikusten ditut pasatzen, autobus elektrikoak. Smart kaleak, argitzeko, ledak dauzkagu non nahi, baina, bueno, hori oraindik ere, inteligenteagoak egin beharko ditugu. Eta, bueno, nolabait berri gehiago, bueno, parke eolikoak, olatuen sorkuntza, eta amaitu nahi nun honekin. Atzoko berriak, naiz eta COVID komunikabideak bete, hemen dituzu atzoko berriak, Expansión egunkarian, Siemens lanza la turbina eólica marina más potente del mercado, eta, bueno, nolabait sorkuntzaren eraldaketa, banku batek, utziko duela, dirua ematen, petrolearekin eta ikatzarekin erlazionaturiko negozioi edo aktibidadei. Hau da, martxan jarraitzen du, martxan jarraitzen du energiaren interesa. Gustatu bazaizue, nola ze urratsak eman behar dira gurekin harremanetan jarraitzeko? Bueno, izen ematea irekita dago uztailaren 3 arte. Orduan, uztailaren 3 baino lehen, bueno, web orrialderen bidez izena eman dezakezue. Zertarako? Bueno, badago onarpen prozesu bat. Lehenbizi, aipatu dugun bezala. Izena, eman dezakezue, izena eman eta gero, emango dizuegu txanda, proba bat egiteko, proba bat, unibertsitatean sartzeko, nolabait zuen ikasketen osagarri izango den probatxo bat, horrekin jasoko zue aurre onarpen bat, eta selektibitate txartela bidali eta gero, behin betiko onarpena jasoko zenukete. Eta momentu horretan, matrikulatzeko, momentua iritsiko zen. Prozesua matrikula arte, doainik da, azkea da. Matrikula egitean, hori hartzen duzue konpromisoa, eta, hurrengo kurtsoan, espero dugu gurekin, egoteko gogoak, aukerak izango dituzuela. Noiz dira, aipatu ditugun, proba espezifiko horiek? Bueno, lehenengoa, izan genuen, bigarrena datorren astean egingo dugu, online moduan, berria izango da guretzat, zen normalean beti egiten dugun tailer antzeko zerbait, mini PBL bat egiten genuen, bueno, oraingo honetan mini PBL-a egin beharko dezue, baina, bueno, online, eta hurrengoa ekainaren 17an eta uztailaren 13an egingo diela aurreikusi. Eta bukatzeko, informazio gehiago nahi izanez gero, zeintzuk dira iturriak? Bueno, lehenengoa gure web orrialdean, topatu dezakezu ikasketa plana energiari buruzko, energiaren ingeniaritzari buruzko informazio gehiago, xehetasun gehiago bertan topatu ditzakezu. Izena eman ere, bertan egin dezakezue, eta zalantzak izanez gero web orrialdean topatzen ez dituzuenak, hor dituzue bi kontaktu. Bat, izango litzateke nolabait, bearena edo bearen taldekidena, onarpena.ing, orientazio taldearen helbide orokorra da, eta bertan argitu ditzakezue zalantzak onarpen prozesuari buruz. Sarbide probak, nolakoak diren, noiz entregatu behar dan dokumentazioa, edozein gauza, haiekin argitu dezakezue. Eta zalantzak izango bazen dituzte, graduari buruz, ikasketen inguruan, eta hor, nerekin zuzenean, hor dezuen helbide elektronikoan, jar zaitezkete harremanetan. Ezarate abildua mondragon.edu. Eta gure aldetik, horixe esan zuekin konpartitu nahi genuena. Orain zuen txanda da, galderak egiteko, ez dakit, foroan zerbait partekatu dezuen, hor nik jarri ditut globo batzuk, pixka bat ideia batzuk, inagian non zalantza galderak egon daitezke, eta, hasi gaitezke hori komentatzen. Galdetzen du Eduk, ea noiz hasten dan formazio dualarekin, eta oso zaila dan ikasketak eta duala batera egitea. Lehen komentatu dugun bezala, ikasketa dualak lehenengo mailan ez dugu gomendatzen. Badago salbuespenen bat,
igual ikasleren bat errepikatzen ari dana, edo etortzen dana ikasle gutxiagokin, beste unibertsitate batetik, etortzen dalako, non aukera ematen dugu lehenengo mailan, baina ez dugu gomendatzen. Ze gure ustez, lehenengo mailan nahikoa da, nolabait, egokitzen bazarete, unibertsitatearen erritmoarekin, ikasketen erritmoarekin, metodologiarekin, eta bar, lehenengo mailan, normalean, ez dago dual LIP egiteko aukerarik. LIP esaten dudanean lan ikaste partekatzea. Orduan, bigarren mailan, normalean da sarrera naturala. Bigarren mailan, hastea, lan ikaste partekatzearekin. Zaila da? Gure ikasleen esperientzia badaukazuekin konpartitzea. Zaila da, hau da, lana da? Noski baietz. Ze klasera joan behar da, normalean hautazko ikasgairen bat ez da egin behar, nolabait kreditu horiek enpresan egiten den lanaren bidez konbalidatu egiten dira, baina gainontzeko 4 ikasgaiak egin behar dira eta beste ikasleek egiten dituzten eskakizun berdinekin. Orduan dira, klase orduak bukatu eta gero, lanera jutea. Lanera jutea. Orduan, argi dago, lan egin behar dela eta gogorra dela. Gure ikasleek zer esaten dute? Alde batetik ikasten dela denbora hobeto antolatzen, behar hori edo egoera horrek behartzen dituela denbora askoz hobeto aprobetxatzen, eta posiblea dela. Posiblea dela. Badago kasuren bat, non ikasleren batek ikusi du, ezin zuela erritmoa eraman, baina orokorrean jendea aurrera ateratzeko gai izaten da, eta eramaten ditu batera, ikasketak eta lan aktibidadea enpresan. Baina hori argi esan behar da, alegin ekstra bat dela ziur, ez dira klaseak desagertzen. Ez dakit, Javi, zer osatu nahi dezun? Nik uste dut oso argi esan dezula. Niretzago importantena ikasleak berak oso ondo dakiela regulatzen, eta bigarren gauza oso ondo dakiela normalean ere zein unetan hasi. Eta espaldin badaki oso ondo zein unetan hasi, horretarako gaude guk ere badaukagu esperientzia, sustatzen eta bultzatzen eta animatzen nolabait erronka berriak bilatzen eta lana bada erronka bat, baina baita ere, ikaslei eta zuei argi esaten, aurrena dela ikasketak ateratzea, eta ikuste baldin maezue, ritmona dara mazuela, lan egitea dela beste aukera bat, baina nolabait nahiko, malgutasun handia dago, edozein momentutan sartu ahal izateko lan ikaste partekatzea horretan. Ondo, beste galdera badaukagu, kasu honetan ostatuarekin zerikusia daukana, Aitorre galdetzen du, komentatzen du arazoak dituela egoitza bilatzeko. Azken batean Donostin, UPV eta bestelako unibertsitateek lehentasuna bai dute. Beste aukerarik badugu? Hor, ostatuaren inguruan, badaude hainbat nola da, Kolegio Maior edo egoitzak, eta, hor, nik dakidana, pribatuak dira, baina ez dira unibertsitatearen, ez dira EHUkoak, orduan, horietan badago Donostian. Gero jende askok zer egiten du? Jende askok egiten duena da, tabloietan, bideo ez dugu berriz ere jarriko, baina ikusi dezuen lehenengo solairuko bideotxo horretan, badaude tabloi batzuk non ikasleek konpartitzen dituzte mezuak eta iragarkiak pisuen inguruan edo logela libreak daudenean eta orduan antolatzen dira haien artean pisua bilatzeko edo pisua konpartitzeko. Edozein kasutan interesa egonez gero, Ornaideoko harreran, informazio gehiago dute dauden alojamendu aukeren inguruan. Orduan, interesatuta baldin badago, posiblea dugu partekatzea aneren harreraren helbidea, ideo.harrera, mondragon.edu okerez banago, baina, niri idatzi eta pasatuko nizuke kontaktua, ze haiek badute, Hernanin ere, ze aukerak dauden,
alojamendua edo egoitza etxea bilatzen. Webunean uste dut ere badaukagula informazio hori, energiako titularien webunean, dago atal bat eskerreko menuan dala ostatuari buruzko informazioa eta uste dut hor bai azaltzen dela zehaztuta daude. Bueno, adibide batzuk, danak ez, baina behintzat zehose bai. Bai, webunearen esteka jarri dugu, uste dut ondo ikusiko dela, jarri dugu danoi erantzun moduan. Vale? Energiaren ingenieritzaren barruan, hor ikusten duzue, ostatu garraio, albo batean. Nik Enrikek esan duena osatzeko, ondo esan duzu horre, badago erresidentzia edo egoitzaren bat Euskal Herriko Unibertsitatera askribituta dagoena esango dugu, baina gure ikaslek normalen aukera izan dute bertan sartzeko. Beraz, eta baude ere bestela beste aukera batzuk Donostian. Bai. Beste galdera bat daukagu. Heziketa ziklo batetik etorrita ikasgai batzuk konbalidatzeko aukera dago? Bai, segun ze ziklotik etortzen zaren edo segun ze zikloa egin dezun, badaukagu nolabait taula batzuk, bai ze ikasgaiak errekonozitzeko aukera dagoen. Normalean ez dira lehenengo mailakoak, bai oinarrizko formakuntzari buruzkoak, gehiago dira bigarren mailan, bai teknologia orokorren inguruko ikasleak. Hori ikusi beharko genuke zehazki ze ziklotik zatoz, eta horren arabera, esango genizun zeintzuk diren, konbalidatu ditzakezun ikasgaiak. Bai, zikloaren arabera, eta esaten dizuan bezala, normalean, bigarren mailako ikasgaiak dira. Bale, momentuz, ez bada inor gehiago animatzen, ez daude galdera gehiago. Oso argi utzi duzu dana, Enrique, ez daude zalantzarik. Ez, igual sortuko dira, gehiago esandakoa, edozein momentutan, segun ze motako galderak diren, edo neri idatzi, gogoratu, ezaratea, bildua.mondragon.edu, aurkituko zuen ere helbidea web horrian ere, edo bestela, inskripzio edo izen emate prozesuari buruzkoak baldin badira, bearen bidez, lehen aipatu dugun, helbidea zein zan bea? onarpena.ing@mondragon.edu. Oso ondo, gogoratu, grabatu dugula saioa, orduan, bideoa lasaiago ikusi nahi bezue, hori ere ikusteko aukera izango zuela. Oso ondo, mila esker etortzeagatik, mila esker online areto honetan bertaratzeagatik, eta espero dut, laizter aurrez aurre hitz egiteko aukera izatea. Ondo ibili, ondo amaitu kurtsoa, eta sorte on selektibidadearekin.